Aizu, badakizu aurren eskubidei buruzko hitzarmenean, umeok eta nerabeok ditugun eskubide guztiak agertzen direla? Bai, eta gure eskubideen protagonistak garela. Guk badakigu zeintzuk diren, eta zuk ezagutzen aldituzu? Gure sexuarengatik edo sexu joerarengatik diskriminatuak ez izateko eskubidea dugu. Gure larru koloreagatik edo gure jatorriagatik diskriminatuak ez izateko eskubidea dugu. Gure hizkuntzarengatik edo gure iritziengatik diskriminatuak ez izateko eskubidea dugu. Gure gaitasunengatik edo gure familien egoera ekonomikoarengatik diskriminatuak ez izateko eskubidea dugu. Ezergatik diskriminatuak ez izateko eskubidea dugu.